Miren Bibes eta Patxi Galagarraga, beraz, daukazte oain hitzat, aia ze kontatzei guztuen. Eskerrik asko. Bueno, gaur, berez, osasunan ikuspegitik aningo duen gure hurbilketa hau gero euskararen adibidera. Entzuten da? Entzuten da? Entzuten da? Bai. Vale. Eta, bueno, bai, itxasok esan bezala, azterketakin izan ditugu gai ezberdinetatik hurbilduta hirigintzara, eta gaurkoan osasunan adibide hartuko dugu horretarako. Honekin? Bueno. Badao, hiri osasungarrien inguruan eta badaude ja ereduak sortuta eta ze elementu dian eraginakenak osasunaren gain, eredu australianua, anglosajoia, hemen Euskal Autonomia Elkartean ere, orain dela 3 urtetik badaukagu baita ere gia bat, nolabait hau udal mailan aplikatzeko sortutako tresna bat da, eta jakiteko egiten dezunean halako eskuhartze bat, herrian, ze eragin eduki dezakeen osasunaren gain, ez da. Eta, hemen dauden elementu hauetatikan, gauden lekuan egon da, atal batzuk hartuko ditugu, eta beste batzuk ez ditugu hartuko, osasuna, gai hain zabala izanik, baina jakin behar deguna da, hirigintzak badakala noski eragin bat jendean osasunaren gain. Hori, ni uste hori defenditu beharri ez daula, argumentatu beharri ez daula, ez da? Badaka bere eragina osasunaren gain. Sentido horretan, hori adibidez, modelo hau, badaka bere garantzia. Oso zentzilua da, ja 25 urte dauzka, Dahlgren eta Whiteheaden zeak, modelo hau, osasuna nola antolatzen dugun gure osasuna, ez da? Eta orduan nola bauden norbean ezaugarriak jaio zeanetik dauzkazun horiek, gero ze bizi ohitura dauzkazun izangoa, zu kontrolatu ditzakezun zea kapak, ez da? Bueno, nik kontrolatu ditzaken nire bizi estiluak, nik izan ditzaken nire sare sozialak, nire bizi modu bat hemen auzo honetan, gero ja ze bizi baldintza dauzkaten, hori ja gero eta urrutio gelitzen zaigu, ez da? Urruntzen dihoa gu kontrolatu dezakegun horretatikan. Eta gero ja kondizio makruak, ez da, azaltzen dira, eta gero eta urrutio dauzkaguna, ez da. Legedi laboral bat aldatzei zute eta zure osasuna aldatzen da, beraz, badaude kontrolatze horretan hori esate dugu, zu kontrolatu dezakezu, asturiano bat oso interesantia Rafa Cofino medikoar esate du, sí, las causas, sí, pero las causas de las causas, are esaten duna, ez da, orduan, zure beste bizi estilo bat eukiberko zenuke, ja, begiratu ezagun zerratik dauzkaten bizi ohitura hauek, ez da, orduan, hirigintzak badakala bere eragina, o bere zeresana, las causas de las causas esaten den horretan, zergatien horretan. Eta hori, beste gabe, modelo asko sortu izan dira, ez da, eta, hirigintza, edo gure ingurune eraikia, edo urbanizatua, azaltzen da, edo ze infraestruktura dauzkagun, ze azpiegitura dauzkagun garraiorako, edo, horren arabera, azkenean, eragin badakan noski, pertsonaren osasunaren gain, zenbateko pixua, o zenbateko eragina daka, hor, modelo asko hartu dira, ingurune fizikoak hainbesteko eragina daka, segun zen egiten duen ikerketa, are esaten, neria importante da, ez da, baina nahiko onartua dago gutxi gora bera, ni uste, bai, zure genetika eta euneko 10 izangoak asko jota, inorrek ez du gehiago esaten hori baino, osasun sistema edo osakidetza izango litzakena, ez da inorrek ez du esaten euneko 25 baino gehiago dakanikan eragina, gure osasunaren gain, zenbateko eragina daka gure osasun sistemak. Euneko 25, asko zegio ez. Gero, bizi estiluak, eta azkena, da gure ingurune fisiko, soziala, politikoa, modelo guztietan, erdia edo gehiago emate zaio indarra
determinatzio horiei, ez da? Zergatien zergati horiei, osasunaren gain. Orduan oso interesantia da, tipoa oso guru zer, Michael Marmot honen esaten duen bezala, esateko, bueno, osasunaren gain dauden determinatzaile garrantzitsuenak sozialak baldin badia, zergatik sendagaiak ez du ez da ere soziala izan behar. Alegia, jendia, zu gaixotzea estresagatik, langabeziagatik, hainbeste gauzengatik, eta aldiz sendagaia izan behar du medizina bat. Horrea, mediku gaztiak eta azidia moitzen da, oso kolektibo interesantia moitzen azidia Estatu Espainiarrean, eta bat ezagezun. Ez que nahi tipo bat etortzen zait konsultara, erreta era bat, bere lan munduan eta kilikolo dabil, eta niz eman behar diot. Botika bat edo sindikatu baten telefonua. Ez que, en el fondo, orduan, determinatzaia soziala balima, zergatik izan behar du medizina, izan behar du kaja bat, ez da. Hori da, pixka bat. Orduan, irigintzakin ere, baita ere refleksio berdina egiten aztezea batzutan, ez da. Hori da, hurbilketa gaira. Eta, bueno, gero askotan, esaten duen hori ingurunia dela determinatzailea, datuak badaude eta India ikerketa asko, ez da kode genetikoa, baizik eta postakodea, nun bizizean, horrek asko baldintzatzen dula zure bizi kalitatea eta bera zure, hilkortasun tasa, ez da, baina adina, ez da. Ordan adibidez, hau Londresko mapa da, metroko geltoki bakoitzian ze bizitza, ze hilkortasun adinda oan, ez da. Hori Bilbon bertan ere inda, eta Bilbon auzo batetik bestera adibidez, 9 urteko saltua da. Auzo batian bizi, ala beste batian, ez da. Eta Baltimore estatu batuetan, ia 30 urteetako saltua ere egon izan da, behintzat. The Wire ikusi dunak nahi bau piper indezake, 20 minutu faltadia, ikusi alima ezue The Wire, 20 minutu faltadiana, kafia hartu dezakezue. Azaltzea, gauza guztiak agertzea. Noski, ez da eragin zuzena ez da ere inguruak ematen dizuna, zure zirkustantzien arabera azkenean auzo horretan bizizera baita ere, alegia, askotan osasuna da, sintoma oso on bat, gauza askorena ez da. Sintoma bezala edo emaitza bezala, bueno, a ber, alkate, zure 20 urteko agintaldi hauen ondorioz, ze osasun dauka jendia, beste gabe. Eta baita ere osasuna da baita ere, zu egoera hori aldatzeko gai izatea edo gai sentitzea, tresnak eukitzea horiek aldatzeko, ez da? Aldagai horietan parte hartzeko edo eragiteko neurri. Horra saltzena parte hartzeana, tipula, kapa asko duen tipula honetan, ortodoxuek esango dizute, zu kontrolatu ditzakezula, ezin dezu kontrolatu zure kodigo genetikoa, oraindik ez, 10 urte barru bai, urrengo bi geruzak dia zure ardura, eta pixka anglosa joia, zure ardura da, eta responsable izan behartzea, baina ez, gu politikoki antolatzen baldin bagea, zuek aipatu duzuen bezala, kanpo geruza horiek ere aldatu ditzakegu. Talde bezala organizatzen baldin bagea, zergatik ez dugu aldatuko gure ingurunia. Orduan, mediku kongreso batean esango dizute, geruza horiek diala, horrela diala, eta horiek ezin diala aldatu, ez, individuo bezala ez, talde bezala, bai, talde bezala aldatu dezakegu gure garraio infraestrukturak edo gure hiriak aldatu ditzakegu, ez da. Hain justu esaten egin gana, bai, hori da, orduan, eta gu esan bergenuna baita ere, hori osasuna ez da lokarrian fizikoa, noski, mentala dela, baina soziala ere, bai, ez da. Eta definizio horrek jaba, euska 70 urte. Munduko osasun erakundian definizioan, joan dela 70 urtetik osasuna da, ongizate fizikoa, psikikoa eta soziala. Eta sentidu horretan, beraien definizioan bertan, gero 84an, Kopenhagen gehitu zioten beste parte hori. Gaitasuna, zure inguruneak osasuna da, baita ere, zure gaitasuna, zure inguruneakin harreman bat edukitzeko, eta haren oztopoak gainditzeko, hori ere
bere definizioan, ja, 35 urte azka baita ere, eta, bueno, sentio horretan. Eta gero hor jartzen duguna berez da, hirigintzak baita ere lagundu dezakela, erabaki horiek, erabaki osasungarriak errazenak izaten. Ez hirigintzan bakarrikan, bestela ere bai, azkenian, ez da? Osasungarriak errazak eta bestiak zaildu. Zailtze hori, izan daiteke, modu ekonomikoki denbora zailagoa edalako edo sozialki zailagoa gertatzen zaigulako. Adibidez, jartzen ditugunean bendin makinak ospitaletan eta ez ditugu otarra batzuk jartzen sagarrekin, baizik eta bendin makina jartzen ditugu plastiko batian datozen janari ez osasungarriekin, ez da? Gauza horiek edo igogailua eta eskailera jartzen ditugunean, zer jartzen dugun aurrian, zer jartzen dugun begibistan, eraikin batian sartzen zeanean, garai batian itezian eraikinetan, eskailerak bazeukan bere presentzia eta bazeukan bere interesa, gaur egun jutezea tabakalera jutezea eta ikusten dugu eskailera hori, eta ez zea igogailu bilazten, nahiago ez zu eskaileratik ibili, ez da? Gaur egun, eraikin publiko askotan sartu eta lehenengo gauz aurkituko dituzu 3 edo 4 igogailu eta eskailera askotan dago eskutatuta zutien aurkako legiagatikan eta egin ditugulako eskailera gauza oso itxi batzuk eta ez erakargarriak, ez da? Osasungarria baldin bada ibiltzia, osasungarria baldin bada elkarrekin topo egitea eta asko hobeto izango da eskailera baten denbora gehiago egongo zea, jende gehiokin topo inal izango zu eta bera parte mugitu itezea, ez da? Piskat hortik ere jun daiteke. Hori da, eta pixkat hemen komentatu duguna, hau da, desgaitasunaren eredu bat, ez da, jaiotze gea, hau da, desgaitasuna eraginten digun alako zea, maila, ez da, horren azpitik desgaitua gea, horren gainetikan, 8 urtekin adibidez, gainditzen dugu, eta ja, gai gea gure inguruneaki kudeatzeko, bere gain manejatzen gea, gai gea. Baldin eta bizioitura osasuntzua gizan baldin baditugu, jarraituko dugu urte askuan marra horren gainetik, ez da? Segun ze ohitura, ze gauza bertatu zaizkigun, azten da gainbera bat, eta pasatuko gera berriro ere marra horren azpitik, eta berriro desgaituak izango gea. Claro, hori marra hau mediku zeatan, kongresotan eta marra hori beti geldirik dago. Gu esate dugu, gizartia talde bezala antolatu ezkeo eta hirigintzatik ere gauzak adibidez ondo egin ezkeo lortu daitekela marra hori jeistia. Marra hori jeiste malin badeu, persona bat gai izango da urte gehiagoz bere bizitzan zehar, eta baita ere, segun olako hirigintza egin degun, bestelako bizio ohitura batzuk edukiko zitu persona honek, eta igual marra horren gainetik denbora gehiago iraungo zuen. Desgaitasuna ez da personana, desgaitasuna askotan hiriarena da. Desgaitasunerako bi elementu berria, persona eta ingurune bat. Eta hor ezin dugu beti esan persona danik desgaitasuna daukana. Igual beste ingurunea dauka desgaitasuna. Saltau ingo du, ja. Hau ez. Hau ez gan polita, adibidea oso esanguratsua da. Bai, ja, guazen, harreman sozialetara, ze hizkuntza hor dago, ez da, harremanetan dago, eta pixka horrean nahi genuen nahiatu. Stewart Wolf, 1950 buelta horretan estatu batuetan, haizean iten estadistika bat, zertaz hiltzen zan jendia, eta zea adinekin hiltzen zan jendia, ez da, salud publika, estadistika. Eta ateratzen zaio, en el condado de no seke, konterri batean, udalerri bat, Roseto izenekoa, eta han, esaten du, hemen faioa dao, ze jartzen dunez, hemen danak hiltzen dia arrazoirik gabe, eta juntzan medikoaren gana, herri hortako medikoaren gana, eta esan zion, hemen jendia zertaz hiltzen da, eta esan zion, zahartuta hiltzen da jendia. Baina, bihotzeko zea gaixotasunak eta ingurukoak, halako estadistika portzentaia dauzke, eta zuek ez daukazu eta. Ez dakau, hemen jendia zahartuta hiltzen da. Ikertzen hasi izan, Roseto izena du herri honek, Italiako herri batetik etorritakoak zian beraien Roseto izenekoa baita ere herriura, kontua da, bizioitura berdina zeuzken, kotxia berdin erabiltzen zuten, fast fooda berdin,
50ko hamarkada zan, baina berdin du, ja hori zeukaten, biziturak zer jate zuten, ura, dana berdina zan, kutsadura, elementu guztia berdina zen, azkenean iritsi zian ondorio bakarrea izan zen hori, sare sozialen indar bat ekarri zuten, sare sozial horien indarrak irauntzun, eta sare sozial horrek ematen zieten osasuna. Hori, intuizioz ere ikusi ezakegu, zenbate haino dan eragina, oain dela 5 urte intzuten ikerketa, 158 ikerketa hartu zituzten, da meta-analiziz bat intzuten, eta ikusten da, sare sozial indartsuek ematen digute, alako, 150ko biziraupen probabilitate gehiago ematen digute. Zenbaki bada, 150, baina bueno, sare sozial indartsuek osasuna ematen digute, eta kontrakoa, ez edukitzea sare sozial indartsuak osasuna kentzen digute. Roseto efektua gero 30 urtea rebisatu zuten, 80. hamarkadan irautezun, eta oraindik ere bere ingurukoak baino osasuna bia ze, eta gero 50 urtera intzanean, jazta, Roseto ere erori da. Daukate gaixotasun berbera azke, eta batez kardiopatiak eta holako gauzakin, bueno, irauntzun horreaino. Roseto oso aztertua izan den gauzat. Eta esate eguna, bakardadiak liteula, eta pertsona adineko personetan pobria izatian ondoren da urrengo arrazoia erioz gehiago sortzen dituna, obesiadian gainetik eta guztian gainetik da, nahi ez dezun bakardadiak, gauzu nahi badezu bakarrik egon, ondo, baina loneliness, aislamiento, bakardade hori horrek piliteu. Generaldetik, Euskadin, 80 urtetik gora bakarrik bizidan jendia, 180 adibidez emakumea da. Adibidez, holako gauzak. Etxe bizitza egingo ditugu, zema jende bizida bakarrik, baldakigu herri honetan zema jende bizidan bakarrik, zein zaintzen du persona hori, bere zaintzailea familiakoa da, ze distantzira bizida bat bestian etxetik, jendia bakarri bizia, bueno, baina Euskal Autonomia Elkartean, kilometro batetara bizida, 150 baino gehiotan, normalian, alaba bat, ua zainduko duna, beraz, bueno, bakarrik bizida, baina zaintzen transferentzia badao, ez da? Amonak zainduko du iloba alako urte batzuz, gero zaintzen aldaketa badao eta alaba horrek, hemen dala emakume artean, konpontzen nahi zaintzen du bere amaginarre distantzia batzu daude, hor irigintza saltzen da, ze etxe mota egiten dugu, ze distantzia daude, nola estaltzen dugu distantzia hori, kuriosua da. Eta horren arira dator, adibidez, Inés Sánchez de Madariagak esaten duna, ez da, espazio publiko hurbila, auzoko espazio publiko hurbila, lortzen duna sare sozial hori mantentzia oso garrantzitsua dela. Batez ere, enkuentro espontaneo esaten dion hori, ez da, norbaitekin topo egitea, ogi bila jun, norbaitekin topo egin, eta zeituan etxera itzuli beharrian, kalian gelditzen den pertsona hori, sare hori mantentzen, ez da? Horren garrantzia azaltzen du, eta hor jartzen dizu egun bideo, La vida entre capazos, bideo bada, indutena, Zaragoza aldian indutena, hori azaltzen, ez da? Hori osasun zentru baten indako bideo bada. Eta interesgarria da hori adierazten du, lako ze garrantzitsua da, sare hori egunerokotasunean mantentzia. Badauka posibilitatea bat, badau aukeraik laugarrengo pisutik bera jeisteko, alegia, badauka igogailua etxe horrek. Badau motibu bat kalea ertetzeko, badau denda bat hurbil, nun janari freskoa edo behar gutxieneko hori badaukana, badau, bale. Topo inden horbaitekin. Badau arrazoiren bat hemen momentu bat ez gelditzeko, edo kaixo bat ingo deu, ze gauden lekua ez da, egoteko. Luzatu dezakegu egonaldi hori, 10 minutuz, ez que igual persona horren interakzio soziala bakarra izango da, hori, egun guztikoa. Orduan, zentro komertzial bat zabaltzia edo zenbait gauza egitea, esaten danian, hainbeste lanpostu sortuko ditu, halako aberastasuna sortuko du, ekuazioan sartzen dugu zenbait denda itxiko dia, baina hala ere oreka batzu hartza ditugu jaia, baina eske hori alde bateak kenduta ere
ekuazioan sartuko bagenitu beste hainbat onura, beste hainbat kalte, ez da, hori da galdera, ez da, zure erabakioetan osasuna sortzen naizea edo osasuna deusezten naizea. Zeinentzako zer, ez da, azkenian, zeinentzako sortzen naizea osasuna eta zeinik entzen naizea. Orduan, hor desberdinkeria horiek sortzen dianean eta beti berdinak iragazi edo galtzen dutenean, hor kontuan hartu beharreko kontua diala. Hau igual salta bingo dugu. Ez que, estiu, emango izerta. Kao, minimo batzuk, hiri barneratzaile batek gauza sare sozial hauek mantentzeko, gai hauek egiteko, minimo batzuk bete behar ditu hiri barneratzaile batek. Guk laburbildu ditugu hemen bost borobila hauetan, azkenian 10 kontzeptu diala, eta gauza asko ja aipatu ditugu azkenian, ez da? Nahasketa bat egon behar dula, bizitegi horiek egiten dianean auzuak oso aparte eta ekipamenduak egiten ditugunean, bai industrialdeak edo erosketa zentruak egiten ditugunean aparte eta horrekin gauza asko apurtzen nahi geha, aukera asko apurtzen nahi gehala. Hau egitazkoa, argazkia, hau egitazkoa. Urbiltasuna eta dentsitatea, dentsitate arazoik hemen ez dakau, ikusten dugu, dentsitatea dentsua gehala, urbiltasuna horretxek ematen digu, ez da, urbiltasun hori gainea izan behar du anitza, eta batez ere oinezko mugikortasuna bultzatzeko, ez da. Segurtasuna eta irisgarritasuna, noski, ez da. Bizigarritasuna eta komplexutasuna, zaiak dia lortzen, zaiak dia baina kontuan hartu behar dira baita ere ekuazioan eta presentzia eta adierazgarritasuna hau pixkat bai, pertsonen esate gendun hori, benetan baloratzen baldin badegu jendiak topoitia, elkartzia eta bar, ezin ditugu espaloiak tratatu tuberiak izango aldia bezala, hemendik hankabitze zaizkit horren beste oinezko, zerbait gehiago eman behar diegu, kalitatea sustatu eta bermatu behar dugu, bai portaletan, bai kalietan, espazio txikietan ez bakarrikan herriko plaza hundian, baizik eta bestelako lekutan ere, eta zala motx-motxian. Eta, iruditzen zaigu, daukagun irudipena da, azken finean, ate desberdinetatik gutxi gora bera leku berdinetara iriste gehala. Genero aldetik, edo osasun aldetik, edo desgaitasun aldetik, haurtzarua, hizkuntza, leku berdinentzuetara iritsiko ginakela, beraz, hirigintzan, plangintzan nahi danak, behar ditu halako begirada albotatik, alternatiba edo txertatzia behar du, segun, ni betatzea dela, segun, ze ikutuko badan plan hori egiten duna, ez da? Igual, batzutan ez du behar. Oso barneratuta azkalako hainbat gauza. Gure irudipenez, oraindik igual behar da kanpotik edo albotik edo taldian nolabait txertatzia, ze bestela igual ahaztuite zaizkigu albo bateak gelditzen dira. Desde luego, diagnostiko bat ez baldin bada ondo egina aurretik, ondo egina. Diagnostiko bat ez bada aberatza edo, gero zaila izangoa plangintza bat egitea egokitzen zaiona zenbaiten bururi, klaro. Ez que, guretzako horrel da pena, batzutan diagnostikoak diala pixkat. Gai asko beti kanpo gelditzen diala, edo ez nahikoa sakonduta. Esaten duna, ez baitugu ekuazioan sartzen aldagai guzti horiek, ez zaizkigulako iruditu beharrezkoa, gero ez di agertuko, emaitza bezala ez di agertuko onurak gai horietarako, ez da? Bai, eta neurri handi batean, hori igual hirigintza iruditzen zaizu gauza tekniko dela, eta hala da, kriston lana da, gu ez dugu ulertu ere egiten, hirigintza nola egiten den, baina neurri handi batean kontu politikoa da, erabaki politikoa da, mugikortasuna ere politika da. Zuk erabakitzen duzu zen mugikortasun nahi dezun. Mugikortasuna da, ondorio bat, zuk nahi dezunana agintari, ordezkari edo herri bezala. Hemen argazki batetik bestea ez daude 24 ordu.
ostiral bat, arratsaldeko 5 eta larunbata bazkaltzeko ordua. Teknikoki erresa da, baina politikoki gai izan behartzea hau defenditzeko herrian aurrian, garestiar ez da, onurak dauzka, baina koste politikoa igual badauka, hori kalkulo horiek politikoek hobeto egite dituzte, guk ez. Orduan, eta hirigintzan gauza asko ere iruditzen zaigu horrela dala, eta bestia da hori, zuk zure marko mentalian zer daukazun erdigunean, ez da? Fred Kentonek berak esaten du, zu buruan kotxea baldin badazkazu, arazo bezala baldin badazkazu ere, buruan daukazuna kotxea baldin bada, azkenean kotxea ateako zeiz. Guk ariketa bat iten dugu eta, bueno, pixkat ez da demagogikoa izan daiteke, igual bai, baina hartzen duzu APO bat, ez da, Plan Generaleko dokumentua, memoria, eta aztezea hitzak kontatzen, eta orduan, hau ez da gize herritakoa da, hemen inguruko herri batekoa, aztezea eta ez da, bueno, agua, zenbat aldi da azalduko da, aztezea kontatzen da, bueno, ja, 100 aldiz baino gehiago azaldu da, alde batea guztien dugu, baina igual, trafiko, aztezea kontatzen aparkamiento demendakaun bezala, eta persona, eta, bueno, ez hasi mujer, eta horrelako gauzen bila edo niños edo, horiek ez dira ateatzen, eta oso normala da kotxe hitza persona baino gehiago azaltzea. Kontua hiri baten plangintzako dokumentuan personak ez baitu erdigunean jartzen, igual beste dokumentu bat behar dugu. Bestela aldatu behar da legia gure jarduera aldatzeko, ez da? Ze legiak behartzen zaitu baita ere modu bat egitea, ezin da... Azkenean hemen ikusten da, ez da, hauek azpiegiturei buruz zaitia. Apoan hor ikusten dugu, ura da, trafikoa da, aparkalekoa da, azpiegitura batzuk sortzen nahi geha, zertarako, gero zer gertatuko da hor. Hor gertatu behar duna da bizitza, gu bizi behar dugula hor. Baina gure bizitzan aldagaiak horrez ez dira agertzen inondik inora. Ez da araututa, beraz, ez da agertu behar. Bai, urren hori, ez da, diagnostiko sozioekonomikoa, txikia zan herri hontakoa, behatzi horri, baina persona hitza lau aldiz azaltzen da eta kontekstu hauetan. Renta personal, empresa de servicios personales, zema jende da onlanean eta zema jende kontratatzen duen. Diagnostiko sozioekonomiko. Horren gainean eraikiko deu APO bat, plan general bat. Horren gainean eraiki behar badezu, bueno, ez da, ze betaurrekokin begiratzen dezun, ez da, bueno, hori zure loreakin da ikusten deu. Izena duna bada, eta izenik gabe uzten deguna, hori ez da. Ez da agertuko, mirariz ez da agertuko hori. Izango da daño kolateral, ez da, hor txongo geha beti, kaltetuta. Hor diagnostikoa, bai. Bai, da ordan, Jangel arkitektu daniarrak baita ere hori izateko, bizitza jarri behar da, erdigunean bizitza jarri behar da. Eta bizitza hori gertatuko da espazio batzutan, eta espazio horiek eraikingo ditugu ondoren, baina bizitza hortan fijatu behar geha. 40 urte damazki, lekuetara jun eta jendian konportamentua begiratzen, ez da? Nola portatzen da jendia leku ezberdinetan, zer da jendiari gustatzen zaiona, eta jendiari gustatzen zaio jendia ikustia. Jendiari gustatzen zaio jendia dagoen lekutan egotia, berdin, bai, eta hala da, eta adibide asko kontatzen ditu, eta bere liburuak nahiko kuriosua dira, ondo daude. Hori izatugulako, ez da? Gustatzen zaigu aktibidadia ikustia, gustatzen zaigu animaliekin egotia bezala, ikustia gu bezalakoek ze gauza egiten dituzten leku horietan. Eta hortan fijatzen baldin bagea, espazio honak eraikiko ditugu, ikusten baldin badugu, ze lekutan egoten gehan hobeto, gustoruo, eguraldian arabera edo urtaruan arabera, ez da? Fijatu gaitezen gauza horietan, eta hoien arabera egin ditzagun gainontzeko gauzak, ez da? Gainontzeko azpiegitura horiek izan daitezela bizitza horren zerbitzura. Bai, norentzako egitea, guain etortzen dan, ja bukatuta beharko denuke, hori, aipatu deuna, ez da, azken finean diagnostikoa hori da, gu, nahi deuna ikuste dugu, pixkat hori gertatzen zaigu, ez da. Eta bestia da indiferentziarena, hemen ez desagregatzia datuak ez daite euskeraz nola esatean desagregatzia, banakatzia edo izango da, ez da. Oraindik ere ez azkagu datu lege izan arren, 10 urte baino gehiago pasatu dira, hartzezu
Eta udaletxe batek oraindik ez dazka desagregatu sexuan arabera bere datuak ez dazka banatuta. Orduan, oraindik ere ikusten deu zer renta dakan alako herrik bataz beste. Eta, ez dezu ezer esan oraindik, ez aigazu gizonezkoa zemeagen da emakumea zemeagen adibidez, ez que bestiakin guendik ez dezu ezer aportatu. Eta adinan arabera baita ere. Adinan arabera, ez que... Diferentzia gondixak daude. Orduan, indiferente izatea diskriminatzea da baita neurri handi batean, hori... Eta orduan, bueno, senti horretan, hirigintzak ere ezin du ihes egin horretatik. Marko osua, ez bada neutrua, hirigintza ere ez da neutrua izango, gure ustez mirari balitzake, ez da? Eta ja pasa bingo dugu aurrea, zeharkakotasunei buruz hitz egite genuen, baina hau igual, desberdinkeria, eta ja igual horrekin bukatuko dugu, nahi deuna esan da, en el fondo, hirigintzak, medikuntzak, hezkuntzak bezala, norentzako egin beharko luke hirigintza. Gure ustez, azpian daudenentzako. Eta, ipunto, eta jazta, ezke berez hori da. Behar gehiena daukana, gehiago ematia. Ezke hori da berez medikuntzak egiten duna, hezkuntzak egin beharko lukena, publikoa behintzat, behar gehiena daukana, gehiago eman. Sentido horretan, osasunaren gain, ze eragindaka erdin desberdintasun handiko herrialde batian bizitzia, ikusten dezue. Japon, Suezia, Noruega, Finlandia, desberdinkeria gutxiko herriak dira, ekonomikoki, 120 pobreena, 120 aberatzenak, eta zenbateko diferentzia da hon, beraien diruan, ez da? Eta zenbat osasun arazo dauzkaten. Eta aldiz, desberdinkeria handia da hon lekutan, osasun arazoak ordun eta gehiago dauzkazu. Korrelazio oso zuzena ikusten da, desberdinkeria. Ez barne produktu gordinaren media. Horrekin egiten bali maituzu, ateatzen zaizkizu, ez dago korrelazio bat, ez dago. Behin maila ekonomiko, behin garatuta dauden herrialde batia malema zaude, berdin du ze barne produktu gordindakazun herri bezala. Eragina osasunean daka desberdinkeriak. Eta sentido horretan, Sueziak, Japonen, soldatak nunbait oso aldaketa handirik ez daukate edo salto handirik ez dago, Suezian adibidez bai, baina, bueno, zerga bitartez berdin duten dute egoera, ez da? Hirigintzak ere egin lezake hori. Egoera zailagotan bizi balimazea, saiatuko gehagu hirigintzatik murrizten eten hori, ez da? Hori da pixkat hau ezagutzen duzu, ez da? Hau 5 urte bakarri dauzka, marrazki honek, tipo honek gintzun. Orduan, berdintasuna hau da, ni guztia, ni nola zan, yo trato a todos por igual. Pues muy mal. Gehiago eman berko diozua, gehiago behar du nahi, ez da, edo zer, iruka ja eta iruka ja, etzaigu garestio batera, ezberdin banatu deu. Ez da gazu horiteko adina adore edo... Baina, gero, en el fondo, realidadia bestia da. Realidadia bestia da, eta hirigintzak ere, eta honek demostratzen digu pixkat, lei de cuidados inversos, alderantzizko arretaren legea, hau da gertatzen dana. OCDE-ko estadistikak dira, Estatu Espainiarra aurkitzen badegu hor, eskubitik hasita 5. Urdinez ikusten nahi geana da, 120 pobreenak zenbat diru jasotzen duten estatuaren gandik. Urdinez. Eta marra beste rombo naranja hori da, 120 aberatzenak zenbat diru jasotzen duen estatuaren gandik. Orduan, pues ya está. Esan, hemen australianuak, zehose oso ondo egiten du, 120 pobrenak guzti hori jasotzen dute, eta 120 aberatzenak, esate dute, zu txiko, zorionak aberatza balimazea, baina gure handik ez dezu asko jasoko, baina, txiko, ze hirigintza daukagu, imaginatzen dugu, marko honen araberakoa, maila berdinoekoa, antzekua, ezke mirari bat litzake, horrelako marko orokor batian, hortik sortzen dian programa, jarduera, guztia, gutxi gora bera, ni uste sentido daukala berdina izango dira. Askotan,
hobeto atenditzen dugu, bai, sortuko deuzea lana, ze horrek trakzionatuko du, eta horrek trakzionatzen dunean, haiek lortuko dute, eta horrei esker, ja, bale, deribadaren, bale, horren zai ongo geha, eta oso ondo. Baina, bai, eta lege hau, beti iten da askotan, pobrienak gutxio jasotzen duela, baita estatuaren adizea, bretxa salarial da, ze gaiztua dia enpresalioa, estatua ere, bai. Eta hau da bukatzen. Eta hortan ez dut, bale. Hirigintzak determinatzaile batzuengan edukiko du eragina, eta horietako batzuk euskararen erabileran eta ere eragina izango dute. Zeintzuk dira euskaran determinatzaileak? Zeintzuk dira hirigintzak eragiten dien euskararen determinatzaile horiek? Horiek dira aurkitu beharko dituzuenak. Zuek. Ez da? Noren artean. Azkenean hori da jakin behar dana, ez da? Nun nahizean eragiten pauso bakoitza ematen duzun bakoitzean, edo zerbait bultzatzen, politikaren bat bultzatzen duzun bakoitzean, edo erabakiren bat hartzen duzun bakoitzean, ratio ezberdinen arabera, ez da? Zerrengan eragiten duzu nola, eta horrek gero zer eragin eukiko du, ze guztiek ez dute eragin berdin eukiko, eta azkenean pertsona gaudelako, eta hor bada aldakortasun bat edo. Izke igual modelo bat daukagu oraindik eraikitzeko euskararen inguruan, ez da, eta modelo bat igual adostut esan, 30 urte iraungo luken modelo bat sortzeko gai bagea, iseleka, bagea gai sortzeko eredua desateko, ostra, gai, eta orduan, mugikortasunean, garrantzitsua izango da, etxe bizitza politiketan, alokairua, etxe hutzak zenbatu behar dira beti, bai, etxe hutzak, zenbatu behar, ez da, halako, eta ze determinatzaileek eragiten duen horren gain, baina modelo hori, ni uste eraiki gabe da kaula, eta orduan, zu basea gai defenditzeko, hirigintza mota honek halako eragina bikoitula, horreaino euskeraren gain, jode, Gu bintzatez. Ez dakigu beharra, total, galdera bat egin etorrita, galdera berdinak egin buelta. Bai. Jazta. Google hasi utziko deuz, ez que bestela... Ez da gau, aztirikan. Ez zaitezte jetxi, zetik anoain mailan inguruan bueltatuko zeate denak, nahiko istu ongo zeate, baino saiatuko gea elkarrizketa bat bideratzen, orduan nahi baduzue hasi zuek ere igo zaitezte.